leku bat da, baina askoz gehiago da. Haurrek jainkoarekin topo egiteko bitartekoa da. Haurren eta jainkoaren arteko zubia da. Baina posible alda gaur egun? Haurrak diata gainera, honen beharra aldago, zertarako? Galdera hauek garatuko ditugu ikastaro honetan. Haurrak salbamen historia ezagutzeko, sakontzeko eta Jesusekin intimitatea garatzeko gai direla ikusiko dugu. Zein iturrietatik inspiratu da oratorio hau? Elizak dituen otoitz eskoletatik garrantzitsuenetariko bitan oinarritu da oratorio hau. Alde batetik, Eskolapiona, Karboaitaren eskutik eta bestetik Ignaziar kontenplazioan. Oratorio hau bi tradizioen sintesia da. 3 elementuz aberastua. Liburu bat, kromoen bilduma eta objektu ilustratzailea. Zaila gaitezen haurrak jainkoarekin topatzen errazten. Eta nolakoa da lekua? Beira, espazioa atsegina da, ederra, orekatua, argi leuna duena. Horrek guztiak aurrez aurre jartzen gaitu eta deskansatzera, isiltzera gonbidatzen gaitu. Jainkoarekin topatzeko lekua da. Usain ona du. Nenuko kolonia gehitzen ditugu. Umeak izerdituta, korrika, nekatuta etortzen dira, eta horrek asko erlasatzen ditu. Lekua erakargarria eta baketsua da. Argi suaberekin, sartu eta deskubritzeko gogoa ematen du. Ez dago pantailarik. Aukera bat egin dugu, eta denok ulertzen dute zergatik. Leku bat eskolatik guztiz desberdina. Ona da eskolako dinamika apurtzea. Ez dago mairik eta borobilean antolatutako zurezko aulkiak daude. Isiltasunera gonbidatzen du. Begira, lekuaren eta irudien edertasunak garrantzia du. Ikusgai diren gauzen edertasunak ikusezinera garamatza, jainkoarengana. Hau da, bereganako lehen hurbilketa. Jesusekin denbora pixka bat pasatzera gatoz eta beraz, lehenengo inpresio honek, lehen momentu honek laguntzen du. Baina eman dezagun beste pauso bat. Jesusekin momentu bat egotera etorri gara. Baina non dago ordea? Lehenengo, Jesus gure artean presente dago. Aurrek esperientzia hori biziko dute. Bizpahiru nire izenean, biltzen direnean, han nago ni, haien artean. Bigarrena, lagun urkoarengan. Eta horrek zer esan nahi du? Nireganik hurbilena. Hirugarrena, jendearen bihotzetan, batez ere behartzuengan, umeengan. Laugarrena, sagrarioan, badirudi ez dagoela, baina hoixen badagola. Bosgarrena, hitzean, liburu ederra da, horri fin eta aurrezkoak. Oso liburu berezia da. Gainera, musu bat ematen da, hitza aldarrikatu ondoren. Liburu santua da. Horretarako, otoitzean, isiltasunean, Jesusen bizitzaren kontemplazioan hasten dira. Liturgia zikloak jarraituz. Ikusiko duzue, denak du bere izateko arrazoiak. Elizak bere ziklo liturgikoa ditu. Hau da, bere urtaroak. Bakoitza bere kolorearekin. Orain, berdez bakarrikan geldituko naiz. Denbora arrunta. Itxuraz ez da ezer gertatzen denbora. Lurra bustitzen den euri leun hori bestelakoa.
Gure nortasuna, gure izatea, egunez egun erakitzen ari den momentuan. Haurrak, hasten da, bai jakinduriaz, bai gorputzez eta graziaz. Oratorio bat ikustera goaz.